Batetik kontsideratzen dugulako Donostiarrek gustatzen zaigula kalea bizirik mantentzea. Kolorez beteta, pertsonaz beteta, pertsona diferentez beteta. Eta nik uste azken nagusi honetan, zer ikusi bali badela, kaleak bizirik zeudela, jendez gainezkan, jende anitza, diferentea, giro paregabean, denetara kalkulatzen da milioi bat pertsona gutxi gora bera hartu dutela parte ekintza ezberdinetan, eta esan, ibilina jende hau ez dara bakarrik kanpotik etorritako bisitariak, baizik eta Donostiarrak izan dira kalean, Gipuzkoarrak, eta esango nuke jende asko etorri dela Euskal Herritik gure aste nagusia gozatzera. Eta honekin, bigarren ezaugarria, nire ustez Donostiarrok daukaguna eta aste nagusi honek daukana. Eta da, parte hartzearena. Elkarte ugari parte hartu dute egitarau ofiziala egiterako momentuan, eta elkarte hauei jarri zaie irizpidea bere proposamenak jartzerakoan, izan duia batez ere 3. Euskarak presentzia eduki behar zuela ekintza edo ekitaldi horietan, emakume eta gizonezkoentzako izan behar zuela berdin-berdin, eta modu kolektiboan antolatu behar zala, modu irekian. Hirugarren ezaugarri bat, nik uste Donostiaren gustatzen zaiguna, eta ikusi dana azken nagusi honetan, izan da jaiak anitzak eta irekiak izan direla. Eskaintza anitza izan da, beti irekiak izan duia, eta auzoak gero eta parte gehiago hartzen duten irekiz aste nagusia. Laugarren ezaugarri bat, esaten dugu euskaldunagoa da Donostia, eta aste nagusia ere gero euskaldunagoa da, presentzia euskararena gero eta handiagoa da. Eta bukatu nahi dut, bi ezaugarri oso garrantzizkoekin eta niretzako aste nagusien ere present egon diena. Batetik, aste nagusia sekula baino herrikoiagoa izan da, antolakuntza kolektiboarekin eta oso ezaugarri importantearekin. Osagarritasuna. Egitarau ofizial badago, baina badago herri mugimenduek antolatutako beste egitarau bat, eta lortzen ari gara urtetik urtera hauek osagarriak izatea. Askotan esaten dugu egitar aktiboa nahi ditugula egunerokotasunean, eta aktiboak nahi ditugu ere festetan. Beraz, zorionak, bai udalangilei, festetako arduradunak ere hemen daude, hainbat eta hainbat voluntarioei parte hartzen dutenak gauzak antolatzen, eta baita ere elkarteei eta piratei egin duten lanarengatik. Enbata egunean, gertatu zana, nik uste bai antolatzaile eta bai herritarrek erantzuna ezin hobea eduki zutela. Eta azkeneko ezaugarria, oso importantea ere, nire ustez, da bertakoa gero eta gehiago erakusten dugula aste nagusia. Eta oso garrantzizko iritsi zait, eta horrela izan da, bai gastronomian, bai kulturan, bai kirol ekintzetan. Eta hori importantea da, Donostiarrok ere maite dugulako noski gurea, baina baita ere bisitariek gurea ezagutu nahi dutelako. Bigarren idea bezala, bota nahi duke, gune berriak sortzea importantea dela, festa giroan ere, nik uste egonkortasuna eman zaiola flamenkari, nik uste flamenka guneak ez dakala atzera egiterik hurrengo urtetan ere, baina egia da, betiko beste gunetatik aparte, esperimentazio berriak ere ditezkela, eta ipatu nahi dut, kontxa iztearenak zubak ikusteko azkeneko egunetan egin dana beste espazio bat irabaziz herritarrentzako. Esan, 393 ekintza antolatu ditula udaletxe honek, jendetsuenak urtero bezala zubak izan duela bai, baina esan nahi eta importante dut zait,
ekitaldi txikiagoak ere garrantzizkoa diela eta osotasunean hartu behar dela emaitza eta denek dutela bere lekua aste nagusian. Alde negatiboak ere aipatu behar, orain dela 4 urte ere orain dela 4 egun aipatu zuzunak ere, batetik lehenengo unean gertatu zen eraso sexista eta esan horrelakoik espada berriro gertatu ere, gertatu zanean, erreakzio bat izan zala biktimaren aldetik positibotzat baloatu daitekena, ingurua aktibatu zala ere oso importantea eta erantzun soziala ezin hobea gertatu zala. Eta hauek modu positiboan seinalatu nahi ditut. Garbi dago, esan dugun bezala, ezin dela onartu jarrera keinu matxista minimorik ere, eta hori dela bidea bai festetan eta bai egunero. Eta alde negatiboa, ez daite negatibo izan da, baina eguraldia aipatu nahi nuke, baina egia da, eguraldia hain ona espada izan ere, euria egin duen nian ere, jendia atera itala kalera, disfrutatzea festarekin, eta zoriondu nahi ditut, bai donostiarrak eta bai bisitari guztiei parte hartzeagatik, nahiz eta eguraldia batzutan egin lagundu. Eta bukatzeko esan, aipatu dunean, herrikoiena, parte hartzaileena, anitzena, euskaldunena, irekiena izan duela aurtengo festak, aurtengo aste nagusia, ez dula esan nahi ezin hobeak direnik. Nik uste beti dagoela hobetzeko, festa perfektorik ez da existitzen, baina bai esan dezaketela bidea hau dela, eta ziur nago urrengo urtetan ere horrela jarraituko duena. Egunon, alkateak esan duen bezala, aurtengo aste nagusia benetan bikaina izan da. Festa giro ezin hobeaz gozatu ahal izan dugu, eskaintzak ugariak eta anitzak izan direlako besteak beste. Egitarau oparoa aurten ere, eta ekitaldi guztiek izan dute harrera ona. Alkateak aipamen egin badi ere su artifizialei, nik ere referentzi egin nahi die, eta entzutzen ere, suak aurten ulertzeko, pentsatzeko eta botatzeko aro berri baten aurrean gaudela esan genuen, eta hala uste dugu izan dela, horren lekuko izan gara, eta horrek berak ere aurten 51. edizioa izatean, badirudi aro berri horrek lagundu diola benetan zuen ulertzeko moduarekin. Austriako piroteknia izan da aurten urrezko maskorra irabazi duena, aurreneko aldiz parte hartzen zuen Donostiako su artifizialen lehiaketan, eta benetan ikuskizun ederra izan zen gozatu ahal izan genuena. Ezin ahaztu eta aipatu behar, noski nola ez, azken eguneko piro musikala benetan ere aparta izan zelako. Esan bezala, ekintza mordoa izan dugu eta parte hartze prozesutik udal egitarauan txertatzen joan garen ekintzek ere oso harrera ona izan dute. Goitiberen lehenengo jaitsiera esate baterako. Aurreneko edizioa izateko arrakastatsua izan zen, eta nola ez, datorren urtean ere bidea emango diogu ekimen honi, ekintza honi, eta orduan espero dezagun aurten baino emakume gehiagok izen ematean, naiz eta aurten tartean baten bat izan dugun ere. Zentzu horretan esan nahi dut, elkartekin eta eragileekin elkarlana sustatzen jarraitzea dela gure asmoa, urtetik urtera elkarte gehiago parte hartu dezaten, gure ustez denon artean osatu behar baitugu egitaraua. Festa denon artean egin eta gozatu ahal izateko. Sagoseko kontzertuak ere aipatu behar ditugu. Astearteko kontzertua dakizuen bezala, bertan bera gelditu zen, Urtz taldearena, kontzerturik jendetsuena Dukandurena izan zen, 10.000 lagun elkartu ziren egun horretan, ondoren ikusienak izan ziren eta entzunenak izan ziren La Pegatina eta Sociedad Alkoholika. Baina aurtengo nagusiak, aste nagusiak asko dauka nabarmentzeko.
Zurriola kulturarteko gunea sendotu eginda, geroz eta indartsuago dago. Hala nola, gastronomia lehiaketak ere bai, antzerkia, Konstituzio plazako erromeriak jendetza handia erakartzen dute, baita Easo plazako bertsolaritza saioak eta bertako dantzaldia, gaueko dantzaldiek ere bai. Tazesanik ez, erraldoi eta buruongien konpartsak asteari benetan kolorea eta alaitasuna ematen diona. Eskaintza aldetik, gaztek beraiek nahi dituzten moduko proposamenak bertan antolatuz. Eta benetan horrek jai giroa sortu du kursaleko giro horretan iluntzetan gazteentzat, eta irudi berri horren baitan kokatu nahi nuke Festan Blai ekimena, arrakasta handiko ekimena izan delako. Iaz jarri zen abian ekimen hau, gazteen artean euskararen erabilera sustatzeko ekimena da. Esan dezakegu aurten aurrera pauso handia eman dela, eta gaueko azken eguneko ostiraleko adibidez disko festan 3.500 gaztek parte hartu zuten modu aktiboan, eta benetan pozgarria da guretzat datu hori eskuartean edukitzea. Helburua esan bezala gazteak euskeraz egitea gonbidatzea da, euskera zeharka erabilita eta modu natural batean. Horretara motibatu ditugu bertan proposatu diren jolasen bidez eta beraiek sare sozialak erabiliaz. Beraz, esandakoa eta amaitzeko aurtengo aste nagusia herrikoiagoa izan da, parte hartzaileagoa izan da eta euskaldunagoa. Nik zorionak eman, alkateak esan bezala, bai parte hartu duten herritar guztiei, bertakoek zein bisitariei, eta baita ere lan desberdinetan, aste honetan jardun diran bai udal teknikari zein herritar eta elkarte desberdinetako kideei ere.